hainbat polizien paperak interpretatu dituzulak, nola daramazu hau? Edo, osea, ze daukazu polizia aurpegia, osea. Ikuspegi matxista batetik esango dugu, eta ikusten dela, autoridadea euki behar dauen emakume batek, euki behar dauzela, ez dakizelako arrasguak. Fisiko bat, pizka gogorragoa. Bai, asemanita gara izan lan akordetazu. Ba, increíble. Zetan gindun superrondo eta sufriduten gindun bebai, Osea, bai asemanita kainero izaten zen grabaketa. Zintzen Euskala 34 urte. Zenbat azkazu, hija mia. Nik! Galatu alba da, baina vamos. Zer moduz izaten ari da desagertutaren arrera edo? Izan zen, polita baina oso komplikaua. Orduan, emaitza zei izango zen, Karo, ezin duen imaginau behitzen. Gu irratian horra ziginen, galdakako irratian. Bai, lehenengo horra, bai. da, nire gurasun etxea. Benetan? De toda la vida. Bai, zera! Konexioa! Osa, zure ikaslik erutosos loratek ire, self-tape ein aurretik dala casting bat online. Jausiko ez ginatekeen propaganda. Silikonazko implantena. Ostras! Neupez. Gure askatasunaren barruan hartzen dugu erabaki hori eta guk nahi dugun moduan sentiduteko. Baina, azpitik gaude apur bat errenditzen. Eta hori modu ez da morroak. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Bueno, hementxe gaude beste atal batean. Karisto, ez tezu itxai mehingo. Kaixo, ongi etorri! Eskerrik asko itxaitxarren, glos bat emoten egona. So sorry. Bai, hitz egiten ari ginen, gomendatu niola Maleni duela gutxi Espainietako perfiladore bat. Eta oso ona, Oso ona. Oso ona, eta merki, Penny, ez igulesan, betxu, Gure gonbidatu. Hola! Bueno, jarraitu egingo dugu. Bai, jarraitzen gogu. Buena itzitzu zelan za. Bai, gauzatxo bat daukat kontatzeko. Bueno, kontatzeko edo galdetzeko. Vale. Zuk badakizu gure Jacob Elordi maitatua Markinatik datorrela? A ber, gauza bat, bai, por supuesto dakitela, da beste kontu bat esango zut. Bakizo ingoudan, Markinotik ibiltza doiela. Bai? Nik pentsetot, a ber, hau inok ez tozte konfirma, baina nik pentsetot Carmenetan begongo dala. Bai, hostiak, eta pregoia emango du berak, A ber, zeba ez, beran familixakuk egoten di Markinan ikustu itxoaz eta urten leike bera lehengo zuki. Bere familixakuk ezagutzen dituzu? Claro, baietz. Nola, zuk badakizun orden Jacob Elordi, ez da pelotaria, Bai, badakit fuertiala, baina bai. A ber, Markinen familixi deuke. Eta haurekun justo amak, eske atzo, justo amak esan eizten, jo, ba, igual Carmenetan ikusiko zue. Eta esan zen, ama, a ber, ez dut ustea, ez esten, bai, lehenko zukin urten gau fijo, no sé cual. Eta esan daban, bueno, claro, igual bai, berez segaitxik, ez? Dabil Alex Padilla jauna, gure laguna, saiatzen, Donostiko zinemaldira ekartzeko. Eta gero Markinen topoko edo txosetan Eta zuk diozu topatuko duzula Markinan txosetan. Esamotze, Jacob, zen nahizu, Juan Calimocho, here you are, bueno, you're Calimocho. Entzuleak ere testu inguratzeko, Jacob Elordi da, aktore famatu bat. Bai, majizimu. Australiarra da edo estatu batuarra? Estatu bat? Bueno, kanpotarra, hori ziur. Kanpotarra. Eta kontua da, aspaldi birala egin zela bideo bat, edo entrevista bateko bideo bat, zeinetan esaten zuen, bere Wikipedia ikusten zuen, eta Wikipedia hartan agertzen zen bere arbasoak espainonak direla. Eta berak esan zuen. Ez parkatu. No. Euskaldune, zuzendu hori mesedez. Basque Country is not Spain, is a place between Spain and France. Eta gaina ezaban. Eta guztiok egin genuen. Wow! Gaina ezaban. Eta nire itxitxek buru altzauko balo atakik emongo leukixo, así que mesedez zuzendu hau. Eta bai, eta loki gedun. Makina. Bai. Ez que literal, deitu alko litzake Peru. Ja. Porque es que dauzka euskalduritxura batzuk estereotipotan jausten baina. Guapizimu da, Dana esan bida. Guapizimu da. Da gaina majizimu. Da gaina euskal sali. Majizimu, etxako moukua ezagutzen duguta, Carmenetan ezagutzen mugu, bakasingotzen. Carmenak ja pasa ziren. Bueno, bizitza realin, bai, oia. Ai, ez. Hortxe. Ai, Carmenak aste ondandi. Bueno, kontoko zuet bueltan. Jacob ikusteko desietan. Datorren urtin kontoko zuet, bale? A ber, ikusiguna, ez datorren denboraldi zen. Segia estos kumoten. Bai, esango dugu Padilla ipatu dugula eta Padilla jarri dela harremanetan zinemaldiko zuzendariarekin, zakit orain bere izena nola den, baina total, karta bat bidali diola,
karta formal bat, Jacobi. eskatzen zinemaldiko zuzendariari, eskatzen mesedez, urrengo zinemaldian, Jacob Elordi Donostira etortzeko, eta bertako, zinemaldira, edo bentura joateko. Eta kontua da, eta ez dakiz esan berruen, hori bai, entzulei esan, Jacob Elordi nahi dugu, zinemaldian. Donosti nahi dugun Jacob Elordi. Ez bada markinan etortzen, eta beste gauza bat. Baina idatzi festivalera, edo zinemaldiko korreora, eta eskatu mesedez, Jacob Elordiren presentzia. Bale, nahi gu Jacob Elordin presentzixi, baina beste gauzatxu bat, bale, ez daki euskeraz, eta ez totzen moten amendik eta hurrengo denboraldireko ikesteko ez dugu denporaik, barrategire juten bada ez dugu denporaik, baina, eta holan, zare sozialetako bideo txiki bat alba gendun beraz, Bai. Hori beguai ongo litzake, Bai. Bale, badei alde xeitxotzugu Jacob Elordi. Jacob Elordi mezu bat hemendik. You want to collaborate with... Are You Really Serious TV show? Nahi bazu? CM esan da? DM. No. DM. Bai, karo, DM. CM da Community Manager. Karo. Bueno, total. Ai, bai, argi geratu da Jacob asko gustatzen zaigula. Bai, es que nori ez, lesbiana nori ez. Bueno, baina oso maju da. Bai. Bueno, total, nisa minon? Hementxe gaudela beste behin, tortilla daukagu, natxoak dauzkagu, urdaiazpikoa daukagu, zein falta zaigu? Kafetxo bat hartu biherri zio, zen Gonbidatua. momentu ontan eguen. Ja. Ez baina, ja listo. Ja barriro aktiba naze gaurko gonbidatu haitzi. Zema kostauaku ekarti. Oi. Osea, hau da, eventua, nik pentsetot, inori ez totzetela bizitzan hainbeste insistidu ezetan. Diogu. Bai, baina eske bereziki, diogu, bale. Baina eske bereziki nik zema biderri datzizet. Ja, nik ere bai pare bat aldiz Bai, WhatsAppetik, dauian epe bai. eta Instagrametik, eske. Ez dugu esango goztina egin digunik. Eta hau esan dut baietz. Baina egia da, zeberak lan asko dauka, eta azkenean, benetaz hori ez da inoren prioridadea, eta... Ez, eta ulertzugu, baina gero torten diona eta oso ondo pasean dabe. Orduan gaur zuekin, itzeara tienza. Baina lehenengo malen, entzularen galdera. Hane uresti, eskerrik asko galderi bialtzearen, guazen entzuta. Apa, hemen joan ere galderia. Munduko pertsona danak zu bezalakoak izango gazian, zein izango zen munduko problemaik handixena? Hala, matxo bat. Ai, Ane, zelako magi. Bereziki, Ane, zorionak ze asko gustatzen zai galdera hau benetan, Osea, da... Igual esan notzen. Galderoia. Galderoie. Eta oso magi gaina, ondarroko antxogunin etorriatela saludeta. Nor da, baina entzulea da? Entzuli da, bai, eta TikToken eduki seitzen dau. Bai? Bai. Ziur orduan ikusi dudala. Ikusi zu seguru, mutrikuar bat, olan. Beti aro handitxek erutzu ditu. Koño, badakin norde. Ba, listo. Ez que nipe bai, da jarraitxo nahan justo, eta antxoagunin saludeta etorriaten. Así que magisima, Ane, mozutxu bat amendik. Eta, listo, haitzi, egituriaz jarraitxu bigu, ez? Egituriarekin jarraituko dugu? Egiturarekin jarraituko dugu. Gaur gurekin denbora luzez ekartzeko desiatzen egon gara, eta azkenean lortu dugu. Saioan dugun bigarren galdaka oztarra da, eta hortik bizi ez den arren aitortuko dugu zuzen bidean lizentziatua dela. Baia semanita ETV biko saioan izan zen bere aktore debuta, uste dugu, eta geroztik film askotan ikusi dugu. Galdetuko diogu, ia inspektore edo polizia paperak antzesteaz ez den aspertu, eta etorkizunean ze pertsonaia interpretatzea gustatuko litzaioken. Azken aldiz desagertuta filmean eta alaken audiofikzioan, eta momentu honetan nola dagoen jakiteko eta bera ezagutzeko, gurekin dugu... Itziar Atienza Molina! Hola! Ongi torri, Itziar! Ze moduz? Oso ondo. Zu? Oso ondo zu amen zauzelako, por fin. Por fin, bai. Saiatu gara, ibili gara, eta neube barkamena eskatu behar. Ez, lasai. Itziar, Ulertzen dugu. Ulertzogu. Konturatu naiz malen, gauza bat ez. Zer? Utzi zaituten bisto. Bueno, baina oituta gaude. Lasai. Atzo erantzun dutzuna esan hauen. Osa, benetan, izerdia, Bueno, Hemen bigoti joan izerdia, eta nik, guau. Lasai. Bueno. Oituta gaude, eta ulertzen Ibili dugu. zinetenean iaz tortzeko, nenguen, onaino. Ja, Onaino ulertzogu. lanez, bidai espai. Lasai egon, ulertzen dugu. Barkamena eskatuta, Eta egia da gu alare, badakigu astuna garela, baina eske benetan. Euskal Herrian jende asko dago, baina egia da, 3. temporada edo 4. ezakitzen bat goazen ja, eta jendea behar dugu. Eta egia da zure izena bazela hasieratik geneukan bat, asko
Ke majas. Beresten zaigu, eta guretzako zu hemen izatea da superplazer. Eta gure ikusentzulipet desietan hau esan fijo. Orduan, Eta listo. niretzako be, kriston plazerra hemen zuek azagotea. Osea, que ya está. Ze ondo, Eta gaina momentu honetan, super aspertute ongo zarenez, komunikabideta jutiaz, beste komunikabide bat etorri, Claro. Bueno, bai, eso horren aspertuta, baina bai, espaldian banabil. Desagertuta badakizu estrenatu dugula, eta promo horregaz gabiltza, atzera eta aurrera, osea, que... Zer modu ze izan da desagertuta telesaiaren, esango diogu entzulei, primeranen dago ikusgai Hori da. euskeraz, Netflixen erderaz ere bai, baina zuek primeranen ikusi, Primeranen ikusi, Bai, euskeraz hoxe. mesedez. Zer moduz izaten ari da desagertutaren harrera edo? Jo, zoragarria, osea, gu gaude oso harrituta, ikusi gendun estrenoan Victoria Eugenian 2 kapitulo, ikusi gendu zen, eta nila, hor, sentitu nagoen zeu zer esan nagoen, hau oso ondo dau, Oso guai honek dago. funtzionauko dau. Ze bentsan duat zuen, hasieratik ja... Ez que ez dakit, rodajea bizin zan komplikaua, ze pentsaizu, osea, bi Claro. hizkuntzatan rodatzea, gero, klimak ere, ez dugu gehiagi laguntzen, ze irailean hasi ginen, da, abendura arte, daude kanpoalde pilo bat mendian, osea, rodajea izan zan, polita, baina oso komplikaua. Orduan, emaitza ze izango zan, Karo, ezin duen Ez imaginau dakizu. behitzen. ez dakizu, eta nik baneukan horre, zuzendaritzan lan egiten zauen bat, horrek esate doztan, jo, nabil ikusten premontajeak eta, que nos va a quedar bien. Bai, ostras! Bai, eta egia da hori estrenoan ikusi gendunean, izan zara, como elkarreri begiratzen holan da. Oso ondo dau. Eta hori, jende asko ikusi deus lau kapituloak, orain dausenak. Eta... Ziurtatzot zuet oso ondo duela zela haurek ikusitxoaz eta engantzautena, Bai, eta Osea, jende asko dauen bai. Da bai, medioetan ari da ateratzen, Netflixen hartu dugu lehenengo postua. Oso fuerte, aste batean. Ikusiot. Oso fuerte. Oso fuerte. Hor gauz, eta topa marrean, eta bai, hirugarren postutik lehenengora saltoka. Osea, hori da, kriston, ez guai. dakit arrakasta da. Eta zelan sentitzeza, zer, momentu hontan, zure egoeri zein da? Nire goeri momentu enten da jubila da. Osa, nau superlasai. Bai, egon nintzen hori. Azkenengo 3 urteak egon stopera, parau barik, eta... Ja. Eta ointxe etorri eta olako atxeden aldi bat, nahiko ondo, daro batena. Osea, momentu batzutan etorten eta purbet el nervio, esaten duzu, bueno, zer, telefonoak noiz jo beha dau. Baina, osea, normalana gure lanbidean hau da. Baina itzear momentu hontan be hori benetan buruti pastatzule? Tipo, igual, A ber, ez dotzuela deitxuko edo hori pasetatzu burutik? osea, nunbait bai, Bai. A ber, esaten duzu, ezin de izen orain arte topera ibiltzea eta oin derrepentean inoiz Zero, bezkei claro. hau, ez? Hori Ezin imposiblea da. Baina, bueno, gure mamutxoak eta hor dauz be, bai, ez? claro. Ulertzot. Hau da, Orduan, bikotea daukazunean bezala. De repente dauzkazu 4 pertsonatzean, Efectivamente. eta soltera zaudenean, de Tal repente cual. ez duzu Tal zer cual, jaten. Toda Bai. mona, zain eta ese bez. Claro. Bai. Holaxe da. Itziarretaz. A ber, bale, esan egin Vale, geu. bai. Ez esan egin geu, kamari de repente fallo moten hasiakulet, ordu naitzik barriro errepetidu bideu galdera, eta onja bare guri mototzen. Claro, porque hemenak tina egin behar da. Bueno, galdetu Vale. diot lehen, ia, berak ibilbide luzea eta polita daukazula, eta orain desagertuta filmean, bueno, jende gazte askorekin lan egin duzu, eta nola ikusi duzu aktore berri edo gazte hauen, hori, lana, eta nola sentitu zara zu haiekin? Oso ondo. Osea, nik ikusi dut euren aldetik, kriston gogoa, kriston prestutasuna, oso langileak danak, eta gozada bat izan da. Osea, ez dakit, badago jende hor eramango dutela betiko. Ba, Ainhoa Azpitarte bat, edo Jon Lucas bat, edo, bueno, eta Ainhoa Larrañaga eta danak, ez? Eta bai, oso gustora, azken aldi honetan tokau eta askotan, nolan, protak izatea gazte kuadrilla bat, eta, gero helduak izatea gitxienekoak, ez? Eta ni egotea hor, tartean. Eta tokai eta azkenengo 3 proiektuetan. Eta ikusten dut oso jende majoa, osea, guztetan eta benetan emoten dut da, kriston energia polite, eta bai. Eta ikustozu zure txikitzeko itziar eurengan, edo akorda bera itxotzu, edo zure hasierak behintzeto lan izezin. Karo, esken hasi nintzen Euskala 34 urte. Zenbat azkazu, hija mia? Nik? Galdetu alba da, baina vamos. Pentsana Ez, nogeta malau. botako dut jaiotza urtea. Matematiketan oso txarra naiz, Neu, bai, baina, bueno, Ah? kalkulu. Ba, eske A honek ver. utzi behar dago oso gaizki. 77. Hori zen bat da. 50 Berrogeta marrerutz. Hori da. 53. 53 ez, hijas de puta. Berrogeta marrerutz. Ez, Berrogeta 57. sortzi. Ah, hostia. Ai, ama. Grau moztu, tia, grau Letrak. Bueno, sin más. Ostra, Ez berrogeta moztu zazpi. ez. Bueno. Osa, zizinen oindala mai... 17 urte. 17 urte. Hori da. Wow. Wow, wow. urte, bai. Eta Orduen, nuna zizinen?
Hasi nintzen, pues, hori kontau dut askotan. Egon nintzen, ni nengoen lanean, nengo Gasteizko udaletxean, Euskara teknikari. Horraldu nintzen, derrebote, zenik zuzen bide ikasi nauen, imaginatu, zer neukan buruen garai hortan, pues, kriston nahaztea. Eta hasi nintzen, krisis pertsonal handi batekin, ansiedade ikaragarriarekin, eta hori, hasi behar izan nintzen, terapia egiten. Osea, como rollo, edo hau, edo pa bajo. Eta hori, egin nauen psikoanalizia 6 urtez, atope, astero, tuku, eta egon nintzen hor lanean, apur bat neure burua esagutzen, neure desioak zeintzuk ziren apur bete harakatzen, sekaro nengoen alienatuta, bai. Vale. Eta izan prozesu luze bat, baina oso emankorra, hor ja, más o menos gure adiaz, hasi zinen hortan, 28 Bai, 29 urtegaz edo horreukin hauen krisi superpotente esan hauen, zer nabiliten nire bizimodugaz, hau ez da nik gure dutena, ez da inondik inora, eta baneukan aktorizateko gogua, baina ez neutzen nire urburuari baimena moten bide hori esploratzeko. Pentsetan jatan oso gatxa, insegurua, arrarua, ez neuken inor inguruan referentzia moduen. Tipiko. Ez, orduen, bastakit niretzako zan como zer imposiblea. Eta hori, usatu nintzen, lan asko inondoren, onegaz, eta lan asko inondoren, usartu nintzen, eta nintzen antzerki laborategi baten, lanean nengoen bitartean, eta, tekot goguan, rollo, zelako deskubrimientua izan zen niretzako. Sentidutea benetan iten nenbiela nik uren hauena. Ke guai, benetan, sentiduelan como... Eta neuskan hogeta 10 urte, hasi nintzen antzerki eskolan. Eta hortik atera jatasan kastinek eta holan, eta hori bai asmonetan. Eta hortik mundu barri bat zabaldu batzu, derrepente? Bai, karo. Bai. Eta baina gainera oso garbi neukala hori zala nik uren hauena. Esperimentatu nagoen momentuan, izan zan, hori, esaten nagoena. Ez me agarro, nik hau nahi dut. Eta balio dut honetarako, ere, bai, ez? Bai, azkenean ez, hor nengoen fokalizatuta, eta zan benetan guztetan jatana, eta hor espresatzeko modue topatu nagoen, ez? Sentiduten nagoen nengoela itzalite moduen, beste bizitza hortan. Sarreran aipatu dugu, hainbat polizien paperak interpretatu dituzula, kesi ertzain, kesi inspektore, kesi ez dakiz zer, nola dara mazu hau? Edo, ze daukazu polizia horpegia, ez dut ulertzen. Ez que ez dakit, ja. Ze uste dozu ezuek? Ez que ez dakit, a ber, ez que ja pillo bat ikuste zaitxuten ez, bai, ja igual identifikau etxe zaitxut, baina berez? Ahotxa igual bai. Ez dakit, nik uste dute asko identifiketan dala bebai, igual, ikuspegi matxista batetik esango dugu, eta heteropatriarkal batetik, ikusten dala, autoridadea euki behar dauen emakume batek, euki behar dauzela, ez dakizelako arrasguak. Fisiko bat, pizka gogorragoa, abots bat pizka sakonagoa, edo ez, potentzia bat, eta segaitik. Ez teko zertan, ez? Baina, zelan gauzen munduen ondino mekanismo horrek funtzionaten deurien asko, nik uste dut, perfilatzen dautela asko, olako autoridade dun perfiletan, ez? Pailea izan naz, enpresaria potentea izan naz, polizia, ez dakizen bat bider. Itzer da guzteatzu. A ber, galdera da, polizia interpretatzea gustatzen zaion, eh? Bai. Uste no gustatzen zaizu polizia, eh? Hori ez dugu erantzungo. Ia interpretazio hortan gustera zau esan, edo, ia zure buru erretzik ustos nor, edo... Bai, a ber, ez tozte konfliktorik sortzen alde hortatik, ze normalean egiten dugu zen seriak ez dire poliziaren apologia bat. Normalean izaten da, ikerketa bat dagoela martxan, eta orduan zuzara, pixkate, protagonista edo antagonista, ez, da bilena misterioa deskubritzen, eta alde horretatik oso polita da, ez? Bai. Betiz baz, ikuslea baino, pausu bat atzerago, askotan izaten dela, como, pero esa es tonta, no está viendo que... Pues no. Ez naiz enteratu behar, zue baino beranduago enteratu behar naiz. Baina, bai, komoda, eta gainera gero, personaje bakoitzak dauzka bere berezitasunak. Polizia izateak bakarrik ez du definitzen pertsonaia, ez? Hori bere lanbidea da, baina gero, pertsonaia da zer gertatzen jakon. Zer pasetan jakon. Eta norantza jo behar dauen, ez? Eta zer daukan inguruan. Orduan, entrebiazen egin dauen polizia. Hasi nintzen ikusten. Edo orain egin duten poliziak, ez daukezer ikusirik. Bueno, ingo polizixi oso baketzu da, eh? Karo, kariñosita. Bai. Badago egitea gustatuko litzaizuken pertsonajeren bat, edo?
hola, como amets bat edo baten bat interpretatzea. Mitiko jendik esaten dau, txarraizeti o bilurrezko Villana, Villana, ja, horrek... Pegatzen dizu. Bai. Edo bilurrezko pelikula bat? Bilurrezkoa bebai mola, baina bilurrezkoa dire oso kaineroak rodatzeko. Buah, dire oso gogorrak, ze karo, efektu asko daude, eta hola, eta orduan, eki behar dozu, inauen korto bat, eta eki behar dozu hemen energia denpora guztien oso goian, eta gero mosketa asko dauz, ze karo, efektuak odola, ez dakiz ez dakin orduan, bueno, pues, takit. Ez da nire genero favorito, baina Villana bat bai ingo nuke. Eta baten bizitza? Baten bizitza, biopikak eta hola. Amy Winehousen interpreta. Oso adibide tonta da, baina hola, personaje tipiko... Bentzea eta kriston erronka hori. Eta gainera moto da bildurra ze, beitu, oindala gitzi ikusi dute la canción, ikusi dozue? La canción, bueno da, Masielek Eurovision irabasi zaueneko, zauenan inguruko telesail bat 3 kapitulokoa. Eta hor aktore bakoitzakin dugu bere aukera. Batzuek ez dira saiatu bat ere jatorrezko pertsonaia gerturatzen, imitatzen, esan daigun, da beste batzuk bai. Orduan da, niretzako da pizkat peligrosito. Edo iten dozu asako, edo... Edo hori. Ez? Bueno, baina interpretatzen bada bat ematen bizitza, suposatzen da, egin behar duzula ondo, ez? Antzerakotasuna biletzea, ez? Bai. Baina, karo, oso gatsa da gerturatzea. Osa, itekotan ingo neuke hori, saiatuko nintzen hori eta... Itziar eta... Baina semanita gara izan lanak ordetozu? Ba, increíble. Bai? Guai, hori grabeti? Super guai. Bai, osa izan zan nire lehenengo lana, bai. Orduen zan gogoratzen dute esnatu goizetan da esan, que guapo. Horrondo paseta zen duen. No, beharren, a lo que me gusta. Bai, pasetan gindun superrondo eta sufriduten gindun bebai, Osea, baina semanita kainero izaten zan grabaketa bebai. Oso kainero. Baina, oso guai. Kriston lankideak, kriston erronkak, denpora guztien, bagun batetik bestera improvisau beharra hause asko, orduen rekursoak ateraten, eta bai, oso politi izan zan, oso berazgarria. Que guai, karo, guinen oso gazteak. Oso humik, baina esken ipentzeot, baina semanitak markado abela generazio diferente asko. Bai. Ze txikitzen bai, baina bueno, gaur egun behon dino jarraitzen dago gainera. Bai. Baina semanitak. Bai, egia da. Que fuerte. Eta Itziar, nun bizi izan momentu hontan? Oine Donostin. Baina tarteka Bartzelonan, tarteka Madrien? Madrien lana dekotenean, bai. Madrien ibilten naz, baina saiatzen naiz bueltatzen, aldotinik eta gehiena. Anjaixo zinen, baina? Bai. Ez que haureko irakurren neban tasuna nahi, enek izan? Irratian entzun nuen. Nire gurasoak Madrildarra dire. Nire familiak gurasoen aldetik Madrildarra dire. Eta neu Madrilen jaio nintzen, baina, bueno, nire gurasoetara hori hemen, eske, karo, askotan esaten dut hori, eta lenguan pentsaten esan dauen. Eske, nire gurasoetara hori hemen, osea, urte gehiago Madrilen baino. Claro. Etorri ziren oso gazte, etorri ziren iremak zeuskan 23 urte. Ostras, ze gazte. Osea, mondauz urte gehiago Euskal Herrian, eta, de hecho, Madriletik pasau inzan, irama hasi zan Kordoban. Kordobako herri batean. Ostras. Bai. Eta etorri zin Galdaka ora? Bai. Lehenengo Bilbora, Bilbon emon gendun urte terdi edo, eta gero Galdaka ora. Wow. Mitiko Galdaka, txabal. Aspaldiz no gala Galdaka ora. Ez que ni Galdako eman nituen, bueno, pare bat urte bertako jendarekin, eta Bilbon bizi nintzenean, sin más. Bai, gustatzen zait. Ambiente polita egoten da. Bai. Lehenago egoten zan, kriston giroa, eta holan, bai. Bai. Kalean da. Sin más, gu irratian horra ziginen, Galdakako irratian. Bai, lehenengo horra, bai, mozoi irratian. Mozoion. Bai, karreran genguzela, bai. Bai, bueno, bizi berritu genuen, mozoi irratia. Bai. Hor gainean, da, nire gurasun etxea. Benetan? De toda la vida. Bai, zera! Bai, karo. Hor krabo gendu benetan zabizeko lehenengo atala. Que fuerte conexión! Ai, ama! Oso fuertea. Muxu bat hemendik mozoi irratiko aritzeri ere bai, zeberak. Hau behorti jaixo zan. Bai, bertan grabatu genuen lehenengo atala. Bueno, bai, lehenengo izan zen. Esan emitidu lehenengo, baina lehenengo izan zen. Mozoi irratian, 4 urte edo, Que guai. Bai. Por amor al arte, baina, bueno, pues hori irratia apur bat.
bizi berritzen edo gu probatzen ere bai. Baina ma, garai hortan eitxegen duzen programak gaur. Ke kuadro. Eta esatot, zer zan hori? Ke Honen puto baten kuadro. inbezu elkartu, hartu ardotxo batzuk eta ikusi. Eta ikusi. Ez. Ze lotxa. Bueno, arrosalire jungo, ezta? Vale, ados. bueltan, arrosali. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den Vale, bueno, robot. bueltan ga, eta oin itziar daukeu arrosalin kolaborazio joie. Arrosalia robot bat, gure Vale, asteroko kolaboratzaile bai, superguaixe, eta daukezutzako saludo bat, eta gero esangotzu hasien gogun. Hori da. Vale. A ber. Guazen entzuta. Kaixo kaixitoritzi itzi zitratien zita potxolita zelaik zaflai. Niro ondo, oraintxe heldu naiz punta kanatik eta menudo lugo txabalas. Aupa gaupa regurre. Hala ere, palmera azpian lo egitea, erromantizatuta dago. Orain fisiora joan behar naiz bizkarreko minekin abilelako, kauen zotz. Bueno, en fin, ongi etorri arroseriden erreinu kristalinora itziar zitakarisita. Gaurkoan, gezurtxo bat asmatu beharko duzu gure jarraitzaile guztiek sinet dezaten eta bromatxo bat gastatzeko beraiei. Hau da, gaurkoan klaketa tokatzen da azeritxoa. Beraz, animo karisitas bonititas eta haupa itziarratien zamunduko honena zamatxi. Baina gaupa baita ere betizu klubaretratxe doso, kosidenak. Kleo, Riki etrenna. Agur diu, iu pasada zapato azule ze penak tristenak kilik isak etxesta zuzatza martxukin ulin. Agur. Es que arrosali ondarras obsesionante da, tío. En fin. Itzik gabe. Bueno, total. Buah, arrosali itzela. Total, klaketan bida. Vale. Bai, klaketa da entzuleen dako, ez badakizue da egiten dugun sekzio bat, zeinetan gonbidatuak gezurretako historio bat kontatzen duen, eta guk aktina egiten dugun, rolloa jarraituta, eta bar. Gero kontua da, zati hau sare sozialetara igotzen dugula, Hori da. eta sareetan ikusten dutenek ez dutela jakingo gezurra dela. Aktorekin hau itxi lujo bada, itzi? Bai, Konturatzeza? bai. Ze, karo, kupe aktor digu. Claro. Baina, bueno, zu ja profesional utze. Itziar, baina flipas hemen Gezurtera. Dana esan izan sinesten diren dabe. gezurrak, Bai. sinistu izan dira denak. Danak. Bai, Así que nik kontuz. sinistu dut dana. Ja. Darduena sinestu zen duen. Bai. Ai. Ez izan, tia! Pitido ipinikeu. Pitido ipinikeu. Leku bateko kazetariek sinistu izan zuten hemen kontatu den gezur bat, eta pertsona horri deitu zioten entrevista bat egiteko. Sentitzen dugu haiengatik benetan, eh? Barkatu, Kariz, baina eske informa hau. Claro, informa hau. Bier ganorazko bat, dokumentazio bier ganorazko bat. Botako guzur bat, oin guzur izango dana. Bai, igual, etorkizun batean, igual ez da guzurre. Bueno, orduan igual Vale. manifestazio izango da. Igual izango da, ez dakit. Deitzi, ez dakit, etorkizun bai. Vale? hori da. Vale, oso ondo. Manifestatzera. Vale, Gu jarretxen gotzu gurro Vale, zuazi kontetan. Holan, tal cual, ez? vale ingo dugu, klaketa. Bat, bita iru. Klaketa. Bai, eta bueno, pues aspaldion, osea, egia da, egon azela oso topera, baina, karo, últimamente, eske nago bastante lasai. Eta, karo, momentu baten ja azten zara hor behar dozula zer, eta bazen nintzen bueltak burueri emoten, zerrein, dekoaz lagun asko ibiltzen direna klaseak emoten, da holan da tailerrak Bai. eta ez dakit, eske neure buru hortan ez dut asko ikusten, ez dakizu? Hezkuntzan diozu. Ez, osea, interpretazio Vale. tailerrak emoten eta holan, eta ez irakaskuntza arruntean, osea, gure lanbideko... Vale. Baina, karo, nina nahiko persona kaotikoa gauza batzutarako, eta ez eta guztetan igual kurso bat plante eta holan. Eta orduen hasi nintzen, coach moduen lanean Bai. gazteekin batez ez lan esan dutzuetan gazteekin nabiela, eta ba, igual probak preparetan laguntzen. Aktore izeteko. Bai, edo batzutan eskatzen dutzu self-tape. Ez dakizu esertan Ez. ez? Ba, inbeharrean kastine presentziala eskatzen dutzu zuk grabatzeko etxean. Vale, zure bai. castinga. Orduen jendea ibilten da, ba, soroen pare, pues, laguntza eskatzen laguneri, ez dakiz zer da, bueno, nik askotan egiten dutena da lagundu. Vale. Preparazio hortan. Vale. Eta bururatu jatan gauze bat, izan zara nahiko frikie, baina superondo funtzionetan dagoena, eta Bai. nabil egiten, y es increíble. A ver. Eitu, nire etxe ondoan dau lorategi bet. Vale. Eta da komunala, osea, hori zaindu behar dugu bezinoak. Bai. Eta orduen hasi nintzen probetan, etorri zan batek gazatopotako izena, porque bastante friki izan zan egoerea. Vale. Eta esan dutzen, vale, probaina aurretik, zelan normalean jendea etorten da bastante nervioso, probak Bai. preparetan eta holan, esan dutzen, lehenengo ingo dugu lora zaintza.
Bai, zera. Bai. Osea, proba egin baino lehen, Relajetako metodun edo. Hori da. Behitxo. Proba egin baino lehen, osea, eroaten da lorategire, Vale. esaten dut etorteko con ropa de curro. Osa, zure ikaslik erutosuz lorategire, Eroaten da self-tape ein aurretik dala Hori da. casting bat online. Hori da. Apur bet, nervioak Relajetako. iten da, emoten dut desbrozadora, hasten dire. desbrozatzen hor. Desbrozadaria? Bai, eta da, Zer osea, da diozu? gozada bat, azkenean, osea, nik ez dut kobretan, osea, hau da apur bete. Bai. Bai, de face. Karo, eurek Baina, lorategixe konpontzotzue, trukean, zuk lagundu itxotzezue, karo, hausokuk pozik. eta ez dakizu ze emaitza emoten dauen, osea, eske da pasada bat. Bai, zera. Bai, Karo, porque eukiten dozu zor, 45 minutu edolan apur beti zer die botaten ez dakiz zer, kontzentrauta beste movida baten, eta horrek sortzen dau, por amor al arte, literal. da pasada bat, eta egiten deuri proba batzuk, que flipas. Bai. Osea, horren ondoren, hombre, bueno, itzen dut toalla eta hori gure badurien dutxa eta Ah, vale, vale. Eta gero ja, deko gutxokotxo bat, prestatuta. Ostras. Proban grabazioa eta hola. Osa, kontuz, Eta- aktore kastinek egin orduko jardin erixi. Bai, Eta bizilagunek zer diote? Están encantados. Hombre, Oso, claro, eh? beste hongo ba. Dauz danak posik. Claro. Leheno ibiltzen zan bezino bakarra, dana konpontzen, ezin zauen, eta oin etortzen da, 2x3, baten batorra, hombre, kuadro batzuk etorri dire, bai, etorri jendea takoietan, eta hola. Bai, zera. A ber, neska, Ui, ama. esan dotzut. Katiuskak ekarri, claro. Deko askatiuska batzuk horrenik. Ah, vale. Badespada. Vale. Bueno, bueno, igual, oso ondo. izan daiteke explotación infantil, igual ere, bai? Bueno, a ver, Gatozela, ni atxilotzera. Bai. izeleik teknika hon bat derrepente superondo aktuetako eta oin jentiko Bai. pixauka dut erabiliko dau, be bai? Bai, bueno, animo, eta Animo, zorionak bai. oso kuriosoa da. egia esan. Vale, oso ondo itzer. ¡Hala! ¡Listo! Hostia, de originala, no? Bai, oso random izen da. Noiz pentsatu duzu hau? Atzo, Hostia. Originala izen da. baina, no deskarto, Imaginatu, goazela casting bat egitera zutani, Eta esatu eskuela lehenengo hori migun. lehenengo garbitu sarrerako lurra, lehioak ez dakizzer. Eneukatu Hombre. hartuko hori, Hombre, zuk ze uste duzu? Baina bakiguleko pixkaz lan funtzionetan da. Ben, aktore mundu ba ez dakit egin Konfia hoin da, Euskalo, neska, ez dakit. konfia. Konfiao. Konfiao. Bai. Konfiao. Izan ditugu casting raro batzuk. Euki. Oso gaizki. Bueno, total. Vale. Hobeto loro Arrozali? zaintza. Itxingo. Hobeto Hobeto lore zaintza. Lore zaintza ez bide bakarra. Bide bakarra. Literal, osea. Ai, ama, que fuerte. Zer diogu? Zer diozu? Bueno, bueltan ga, eta orain itziar pentsatu genuen egitea, bueno, jolasa ez da, baina, bueno, gaia izango da, jausiko ez nintzateken edo ginateken propaganda. Hori da. Kontua da, hau birala egin dela azken asteetan, bueno, azken asteatan, TikToken. duela 2 hilabete, porque, claro, Aha. hau emitituko da. Besteko TikTok, Bueno, kontua da, jausiko ez ginateken propaganda. Zer ez genuke sekula? Ez hainbeste promozionatuko, erosiko, egingo. promozionauko, egingo. Mhm. Ez da bakarrik gauza material fiziku, Izeleik Ah, bai, igual iritzi bat ez dotena sekulo partekatuko. Bai. Edo, ez dakit, Ja. ekintza bat sekulo ez dotena ingo edo, ez, perezin botoztena. Izeleik edo zer. Bai. Ja. Adibidez. Adibidez, osea, nik gauzek, Por ejemplo, ugly shoes. Zer da hori? Zapata itxusi horrek. Ah, vale. Barne edo Barefoot. Barefoot. Berfutez. Bueno, eske horrik, Ja. eske horrik, Baina horta zikibiltzin ez da. Mesedez. Baina barefoot asko daude, Eta, a ber, ez di estetiku, baina hona dian kiantzako. Ez, baina ni nindoian horra. Ah, Ni vale. nindoian beste, Sartzeko. ez beste Ah, gli. motroioi horrek emoten dugu. Payaso zapatak. Payaso zapatak, Payaso baina zapatak. jebiak. Horre direnak Bai. tipo gorantza, tipo Bai. bota moduen. ez dakizu- Bufalo. Eta holakoa. Ez Ez dakit. dakit. Aglixuz, Ez dakizu berbik izan dau. Ez dakizu non hasten dan pertsonea, non hasten dan lurre, osea, ez dakizu da gauze bat, osea. Hori pentsatzen eta gauze, ez ikusten dozu ez jendea, kriston estilismoa ez dakiz zer, eta ulertzen dutala oin moda bat, Bai. Eta ulertzen dut jendeak hori eruatea. Baina neukenik hori jantziko eta neuke, bueno, ez que pentsatzen eta horrible. Ja. Literal. Horrible. A ber, eske Horrorosa. batzuan niri pastate, ontxesa zulerropi, beste batzuengan ikustotela guai, eta nigan ez, adibidez, aurreku naitzi, Bai. juginen, juginen Miramona, eta zu monísima olako praka... Oin honek eruten Bueno, di a praka ver. zabalako Zabal-zabalak, lan, bai. ez baina motxak, tipo piratak zabalak, Horrek uste dataz niri, tipo japones. Bai, hori da. Di superpolitxek, holan, tipo skater, bueno, ez que ez dakize. Bueno,
Ja, pirata antxo. Ui, eske, claro. Baina, Proba unitxun aurrekun, pirata baino gorago. literal, emoten eban, lavanda del patioko skater umi. Esan eban, yo por aquí no paso. Bardin dozte modik. Está, eske, claro. Ez, ya está, sentitzot. Ja, baina... Zuri ondo gatzeatzu Baina ez, nik skater itxuro daukat, baina eske gustatzen zaizkit. Ja. Aitzi ez, nik emoten eban lavanda del patio, benetan. Ez, baina, sabizie, osea, belaunon azpitik, justo. Bai, Bai, karo, horrek. niri belauranen azpiti porque txikia naiz, orduan apur bat handi geratzen zaizkit, baina berez hoiek doaz justo belaunean edo apur bat Horrek berago. bai gustetan jataz. Ni petzetan izin dut esaten dozula besteak, hanka erdira doazenak. Nik skaterra motor. Ez, hori ez. Ja. Vale, nik esango dut, Bueno, ondio gauza asko dugu esateko. Bai. Ondio, templeu. Karo, esan nahi nuen modakrekin zer ikusia Bai? zuen zerbait, eta uste nuen zerbait neukana. Vale, bai, modarekin zer ikusia apur bat dauka, eta da Pandorako txarmoiek. Bai. Mitiko bai, Pandorako txarmak, bai. gorroto ditut. Neupe bai. Osea, ez dakit zeba dagoen jendea maite dituela. Nik ez dut ulertzen. Bueno, Nere ama, orokorrik nere ama. bizuteri xan gaztean daben jenti ez dut aitzen. Ez dut aitzen. Nere ama gozan obsesionauta gara. Bai? obsesionauta. Pandorakoaz? Pandorako pulserak. Estafa bat da? Ez que, Bestela, eta kriston. gainera, gehiatzen ginen, karo, Estafa gabon piramidal. guztietan, eta bere urteetan, oparitzen, Claro. abalorio mierda horrek, zera superkaruek gainera, ez dakia abalorio mierda, greti. Eta, claro, oso opari tristeak ziren, orako kajatxo bat, ireki eta bi abalorio, osea, eske, karo, eske, Eta gainak ez dut dirutzi. lamentable, bai. Total, osea, nik uste dutela familiarentzako kompromiso izugarria, Bai. ze urtero oparitu behar dizute bat, eta igual, batek balio dizkizu 200 euro, Bai, edo bai, 300 bai, euro, bai, perdona. Timo. Oso gaizki, ez zaizki gustatzen. Niri Eta ez bez. polita. Etxatez guztia. Gainera. Osea, a ver, por favor. Bodiaz jarraitzu ibagu pitilluk. Ni ya listo, pitilluk amaitxu. Pitilluk? Bai, praka pitilluk. Bueltan direla entzun. Nik uste dut Ba, baietz. ni ganez. Ni Jauzikosa. Ez, Bo, ez. Eta gauza bat esan deigun be bai, Zer? Pitillo gehi zapatilla oso modan egonda, eta oso ondo, eta oso eroso eta dana baina da. Super Eroso. Sí, bai, eta deserosoa. A ber, gauza, Itxusia. pitilluk di dana kendute eroso nitzako. Ez deseroso. Hori, esan deseroso, dut, bai. deseroso eta aparte nitzako txarto gatzen di. Sentitu. Bai. Ez Oso jende txarto, gutxi diren bai. itzainak Nitzako oso txarto ondo. gatzen di. Bai, zukus. Erabili nahi bozue, superondo bentsantzate, gaina bai, bakit moda badala, de repente burun sartu akule, barriro bueltauko di, baina niri... Bueltauko di, eta jauziko gara. Pitillo esango izan dizuet. bera eta koiekaz, nire uste apalean. Vale, Pitillo gehi zapatilla, A2. Ja, bai. Depende zapatiak plataforma dituzten edo ez, olako gauzak ere bai. ¿estás yendo a la glishus? Te veo, te estoy viendo. Pasas hor. Ai, ama. Te confía burua, ja, janda. Bai, egia da. Igual berfutetan bai jausikona, eh? Bueno, ez da hanka korto zin nahitxua, ez hanka libre nahitxua. Itxoin, badazpera esango dugu, ze badakit hemen dagoela komunidade bat, bueno, mindua izango dena, ze badago Sí. berfutaren Bai. aldeko komunidade Bai. oso handi Nire bat kuadriako dago. leire. Baina, en plan, Bai. oso Oso heavy, alde. oso Ja. obsesionatuta da, eta nik ulertu dut ze oinetako osasuna oso importantea da, Bai, eta bai, gainera, nik zartu pasan hauen lehen gurtean, Eta dana egon nintzen doianketatik, minekin, eta bai. Juaneteak, Bat asiatan apurret okertzen, eta hori, orduen neukan entrenadore personalak eta berak eramaten dauz berfut horrek. Eta ibiliatan hor, pu, eta... eske importantea da. Bai, No berez pasen. importanti da. Nik eh? Ja, nion bai. behatzak sartzeko, osea, como guante bat, literal. Eta gentik Baina- etxin separadorak erabiltxotxue. Nik deko da, horrek, Serios? patitas de rana, bai. Jartzen dozu zona, Mitiko manikuri itxekuk, oza, pedikuri Ez, itxekuk. dire batzuk bereziek, dauz lotute moduen eta dire gomaskuak, eta jartzen duzu, eta emoten duzu, bai, gertxo bat. Oza, zuk eitxozu Komodo. barefoot etxin. Hori da. Karo, osea, ni etxan Bueno, beti behintzat. biltzen asortosik, beti. Zapatilla barik eta zabe barik. Behintzat. Bale, bueno, hoi modi alde bat eitxeko, beste Bai. zozertxu, a ber... Bueno, modarekin jarraituko dugu, Zeba. eta esango dizuet, porque zer ikusia dauka, ez nuke izango sekula bikotea, polizia. Diot, moda, ze oso modan jartzen ari da, kuadrillako baten bat, Literal. Bai, esango dugu. Nik ezingo nauke bez. Neu Ez. pesin Nik ezingo Sentitzen dut, nauke, baina- gero, hau, diskusio hau dugu, guk gure kuadrillan, ba, hori, ba, maitasuna, eta lanbideak, eta... A ber, hau Eta diskusioi ideologiak askotan sortzen da. Eta iritzisek emoti, bueno, emoten di, baina, bueno, batzutan tensioi sortzen di. Bai. Eta errespetagarri pentsatzen Bai, jata, errespetagarri xa oso. Nahi dauenak, baina nik sentidu behar dut. Nola baiteko Admirazioa. zure. admirazioa eta harmonia eta ez dakit, osea, bai gauza askotan oso diferenteak izan, baina kontu batzuetan, oinarrizkoenetan, nik behar dut pertsona Bai, hori eske- pixkat gertukoagoa izatea. Batzutan
larrei normalizetan dabe bai, esati, jo, eske polos opuestos, ez da gizer, Ez. bai, baina eske, bakotxin, entzun iziot, bai, polos opuestos, eke, sentitzot, baina ez nik nahi xon irantzerako hau izeti, eta... Polos opuestosen hori nik uste dela txikitatik zinemak erakutsi digun gauza bat. Bai, baina jarraitzen Eta gero da gauza bat da esaten. karakterrak, Karakterretan izatea edo izaeretan izatea polos opuestos oso ondo, Bueno. baina gero, esan nahi dut, zuk pentsa behar duzu, lanbide horrek ekartzen dauen, bere ingurua, Nik bere sekulo ez dut entorno ulertuko- guztia eta bere mundua, ez? Claro, Zu eskoria gauzi edo mundu. hortik kanpora zauzera bat, eta hori ere respetagarria da. eta Bai, posible errespetagarri da. da. Baina sekulo ez dut Edo ulertuko bestela. bi mundu super diferentetan dago esan bi. Ez dut, kostau itxate ulertzen Bueno, zatu, joe. Batez bezu ez pasa zer oso bestean munduan. Claro, importantea da. Claro. Izan alda oso diferentea eta zuretzako interesgarri, baina zuretzako baldin bada atzerara egiten dutzune, Ja, gatza, ez? ja. Osea, imaginatu. No, es que vamos hoy a la fiesta nacional de... Ai, ama. al desfile de bienes. Por favor. Bueno, diskutidu zuen artin, ikusentzulipe diskutidu dixilauren artin. Zerdi. Guk ja... Bai, kalore. Beitxu, parejei buruz gabizela, nik erretzaidan bat be... Ahí va. Qué pena. Ja. Ba, nirekin bai zaude, Bai. Eta Erretzailea. zuzarelako askotan parkatzuzut, baina nik A ber, ez ja ezer barkatu behar, guapa? Osea, nire bizitarekin egiten du nahi. Bai, dudana. baina esan nahi zutena da, askotan egoten azura albun, da ez dut ezer esaten, Eta zuzarelako. saiatzen naiz horrela. Bai, badakit, gora egiten. ez Bai. hautzen osuleko. Tabakoaren apologiarik egin gabe. Baina ni zigarroaz be... Bueno, tabako aipatu duzula. Bai. Erretzeari usteko pastillak hartzean, nintzake jausiko. Ez? Porque jende asko dago, Ja. erretzeari utzi nahi diona, eta lehenengo gauza da pastillak. Lehenengo saiatu, ez, pastillarik gabe, eta prozesu hori eramaten, eta gero jasi eso, eske jendea, ez dakit, oso Orokorrin hori prezipitatua. genti danagaitxik pastiak hartzen azten dana. Tipo, estul badaia pastilla bat. Piskate txarto sentitzena, venga, ibuprofeno bat. A ber, Bizio. ja, oza, hori be, Eske- ez. Eske, Hori be, etxate guztian pastillak hartzik. bueno. Zerren propaganda ez zenuk egingo zuk itziar, adibidez, oso heavy? Zeren Oso propaganda heavy. ez neuke egingo. Oso heavy. Bai. Adibide gehiago baditu, Osea, nik Silikonazko implantena. Ostras, neupez, Ados. adosna. Osea, eta pentsatzen dut estetikan mundua eta hori dana, badala temazo bat. Eta Bai, meloian oso dixera. errespetagarria dala, eta Bai. meloi bat, hori, erretokeena, eta bai, nahi duenak egitea, ez da gizar. Baina azkenean fondoan zer dau. Zer dau fondoan? Kristo negozioa. Negozioa Negozixu eta presiñoie... eta presiño estetikoa eta Bai. izan behar garela erabatekoak. Eta bai, eta gure askatasunaren barruan hartzen dugu erabaki hori, eta guk nahi dugun moduan sentiduteko. Beia, azpitik gaude apurbet errenditzen. Eta hori Bai. modu ez da horroat, osea, ulertzen dut, ze neupe sentiduten dute presiño hori, eta neupe, ben baino gehiagotan esan dut, ez ataz guztetan nire titieko, pera hoingonaz. Osea, ulertzen, osea, Bai. ideia hori pasau da nire burutik. Bai, bai. Momenturen baten bai. Bai. Osea, gazteagotan eta holan, komplejua igual ez guztetean azure gorputz eta holan, eta, osea, ideia hori asaltzen da. Ja. Ez dakit Hortxe goten da. Eta da, bueltaka. jebia. Eta silikona, sartzea bai. zure gorputzean. Gero, ibili behar zarela berriro irekitzen, zabaltzen, ateratzeko Eta zure aldatzeko gorputzek ez da implantea. onartzen askotan, Ez que es muy fuerte. Bai. Aldatu behar dira implantea? Bai. Barkatu. Bai, eta oin, urten da, gaixotasun barri Ez bat, nekien. ez dotzela emoten bizibilidadi, baina da, zure gorputzeko onartzen ez da benin, klaro, kanpoko produkto bat, eta azten da ordun produktu horren kontra egiten, beste sintoma batzu garatzen, tipo, kalenturia za, piloa gaixotzeza, triste sentitzeza, eta jendik ez dakizean, eta da, zelan zan, breast implant illness, edo, breast ¿Cómo? implant illness. Ez que ez dakit neu peseran da. Pues izango da. Breast implant illness. Eta omsek ja onartu dau. Idiomas, querida. Bai, nik ezagun bat, osea, lankide bat eukin hauen, eta horrek egin barri zeukan, ez dakizela gehitzen jakone operazioari, baina Bai. kentzea guztiz, osea, bai. ez ordezkatzea baizik eta kentzia. Eta tipa zeuen sartuta, movida hortan, bapur Bai. salatzen, implantek eragiten dero izan kalteak, eta hori erabat, isilpean dau, ez talako interesetan. Ez da Hobeto esaten. da, danok egotea hor, como, ai, zera Claro. izango naiz ederragoa, Mhm. zein leiket.
venga, bai, bordaindu dirutza bat, eta gainera anestesia general bat, eta kristona beria, osea, eske Ja. pasada bat. Eta ez gara muturrera joan behar, ze orain oso modan dago askoz ere simpleagoak diren retokeak, kesi botoxak, Claro. kesi ojera, pomulo ez dakit Bai. zer, eta da pintxazito bat. Pintxatito. Eta pintxazito bat gaur egun jende eta gazte askoren eskura dagoena, flipatzen porque ez dut. dituzu pagatu behar 1.000 euro, osea. Nik Oso flipatzen fuertea dut, da. ze gazte hasidan jendea, movida horrekin. Flipatzen dut, A ber, osea. baina eske sartzega Instagramen eta Claro. danak promozionetan dabe hori. Bai. Osea, Pac la isla de las tentaciones, juteza realitire, eta hueltan, listo, a ver, dana klinikati pasaute da. Baina hori oso pasada. Hori oso pasada da. Hori Es que pasatu bat literal, izan zan. Ai, ama. Osea, programatik irten danak eta pak platoan itxoze. debatea dagoenean, titis, pertsona escanes desberdinak y dira. pómulos. Pertsona ezberdinak. Bai, Bai. bai. Post izan zan, Ostras, onena Tadeo. programan. Oso fuerte. Tadeo? Tadeo? Badakizen orden edo ez? A ber, claro, Ah, bai. ikusi dut. Nik ez dakit, Tu itzia. Tadeo? Nik ikusi Tadeo que nauen. Tadeo. Osea, ni hasi nintzen alo tonto ikusten justo Montoiaren parte mierda hori. Bai. Hori ikusi nuen eta esan, bueno, nik jakinin behar dut zelan heldu garen, no? Gauza bat, itxain parentesi bat, bakizuen Montoya selektibidadin agertu dela. Ingleseko proban Montoya please deitzezan probi. Eta Barkatu? Montoyan sentimentuk agertzen di, eta hori izan selektibidadeko probi. Aragonen edo ez dakit Espainiako leko Bai baten. zera. Bai, TikToken agertate, noticias 4. Nik nire TFGA la islaren inguruan egin nuen. Benetan, hau zer da, klaketa. Baina zen, la isla de las tentaciones genero ikuspegi baten, Karo, batetik analizia. Eske da Osea, oso ez zen- interesgarri, eske hor dago gauza asko aztertzeko, la islan. Eske da Bai. pasada bat, eske jartzen zara hor, eta da libreta bat atateko moduan. Horrela egoten nintzen dit Eske da programa pasada ikusten. bat. Bai. Bai. En fin, bueno. Bueno, Bueno, vale, jarraituko dugu. Eta Uf. nik adibidez hemen daukat jarrita, padela eta crossfitera apuntatzea, oso modan dago, Berrete. edade bat betetzen duzun hortik aurrera, pues, 30 urteak edo izaten dira. Bueno, crossfit, crossfit, oso Crossfit fuertea da ja crossfita, edadeanetan. Eta hori ja sekti da, Oso Bueno, sekti. beren hori, holan esata, gero jentik kabrengo da, baina ostras. Sekta bat zarete? Sekta. Parkatu oian sekti Oian zariet. crossfitera da, Goizeko Ni pega zortzitan, mogollon. crossfita egiten. Ez. Eta Loko txarra gaude beken edo, zitsuaz, Bierra jun orduko zeiretan. Sokekin, no? Ia, holan. Ba, hori proba hori neban da, pentsa baino gatxau da, Hori? Proba Ba, ino, horrek gape, nik irun da bai. ziru eta ja agur. Bai. Zemateko pixua dute soka horiek. Ah, Beitu, bueno. oianek dio ez dituela sekula Eta erabili. neumatikoena Crossfitera egia da, banda posturera. ala mito bat da. 100 kiloko neumatikoena, egia da. Egia da. Oianek egiten du. Ah, behin. Ah. Vale. Baina egin du, beitu. Sartzen ez zenari ez zaio pasatzen. A ver... Vale. Zer gehiago ez genuke promozionatuko da, ja, datzan da pasa ja. Nik esango dut, esaten denean, nire izozki favoritoa da jogur eta pistatxo. Barkatu? Jogur eta pistatxo? Ba, nire izozki Zer? favoritoa da jogur. Ez que ez da posible. Zeba ez. Jan aktibia bat. Osea, baina, A ver, izozki bat eskatzen ja. baduzu, nola eskatzen duzu jogurra? Ba, joguran obsesionadi basati poni. Tia, pues te Joguran pones una gustu activia. guztiatzu. Ja, No, ja, ja. Limoia, daukazu turroiarena, oso Vainilla, ona. ona baldin bada da vainilla. pasada bat. Ai, ez? Dultzi ix igual. Nor da miskine oin? Aitzi, bale ya, Bale, ya zen irali Es que beti miskineza. esaten dit miskine naizela. Es que basa. Ez. Pastilla antikonzeptibak. Ados. Osea, ni de palo. Ya está. Osea, baina ni de palo. Bueno, gaina, aitortu ingot, proba initxosela lau hile dermatologa batek bialduztelako. Beitxo. Granuentzako eta holan. Bai. Saso baten granotxu batzun eukezan da hori bialduzten. Oso fuerte hori. Eta bai. lau hile hartu nitxun oso nire balorien kontra da momentu baten jasan, hermalen. Da pasada bat. Suerte. Baina suerte. Claro. Ni de palo. Paiador. Zer? Paiador. Zer Zer paiador. Ez dakizu zer dan paiador? Ez? Oso gazte gara itziar. A ver, ez teko zer ikusirik edate. vale. Osea, Benidorren eta, bueno, Benidorren ez, taberna kutretan eta saltzen dan paella aurrez egindako mierda hori etortzen dana paellera eta guzti Bai. plastiko baten sartut eta sartzen dala laban, Bai, zera. con mejillones, Bai, chorizo, bai. paella kutre. Bai. Ez duzu ikusi Baina inoiz ez zer paellador? ikusi dauka honekin, ez dut ulertzen. Ez nukela inoiz promozionatuko. Gelditu zarete como... Ez pentsatu esaten dugu, zaila paiadora. Se ha vuelto Ia loca. nintzen. Ia paiadora nintzen, alo granuk, asko nuketan hori Nik ere bai. Ni en plan, bueno, esan hainbeste, Polita da, ez? paiador. Paiador. Ni noen prozesetan, tipo,
Niri paella deitzen da. Eta orduan zaude paelladoraren kontra. Ze momentu arraroan eskak. Paelladora neuke jango, desperatu zumune neuke jango. Ke horror. Baina, neskak nik barkatu, baina oraindik ez dut ulertu. Ez duzu inoiz ikusi Prekosik taberna daude. kutretan holango kanpoan pizarra bat eta paellak ja aurrez egindakoak ikusten dela argazki eginde. Bai. Horre paellak ez duriz momentuan, Ja, horre ja. paella datoz plastiko baten sartu eta sartzen duri laban. Baina, eta nori zerbitzatzen diote kanpoko paella hori? Pues imaginatu, pues girieri, jende despistagoari. Baina hori pasatzen da? Estoy flipando, nik uste nuen... Ez. Ze uste zen nuen, zegoela jendea horrez, paella egiten, ez? Horrek kartelean azaltzen diren argazki horiek, ez? Baina hori nun Benidorren? Benidorren eta leku askota, ez Benidorren bakarrik. Pues Enoi Benidorra. Turismoa dauen leku askotan, eta edozein taberna... Donosti baten be bai. Donosti baten, seguro egongo dela nunbait? Mierdita hori. paellak egiten dira? Bai. Giriak Ja, etortzen dira eta batzutan ez dakien. Ados bai, egia da. Ja, eske, paella. Bai. Sevillano, paella. Ez dakixen dugu. Madrid, Barcelona, San Sebastián, Madrid. pincho, tapas, Pincho. la concha, Literal. Concha, paella, sevillano. casco viejo. Vale, a ver, Vale, bai. zego zara izan cosa putote. Beitxu maratoi geitxi, oso modan da, nitzake jauziko moda hortan. Eta gaueko maratoiak? Ez. Para Hortako, más inri gaueko Ez. maratoia. Zapataz linda Dinamartxi tolosatik ondarrure, nire lagun batzu nahi da behin, ni de palo. Tolosatik ondarrure. Bai, Tolosatik ondarrure hori asko da, eh? Bai, Pilo bat eta gainera, bizikleta, oinez eta gizer, bueno, ni de palo. Llama. Ni de palo. Eta zerengatik, osea, badago aldarrikapen bat. Historixo bada hor, Dinamartxi ditzen da, ze aspaldi Dina izeneko ondarrutar bat, pitxosun hile izan, eta beran omenez me itxen suena. da. Vale, me Beran suena. omenez itxen da, Dinamartxi, tolosatik Dinamartxa. ondarrure. Baina, esan nahi dut oso gogorra bintxantzate, Bai. Hori itxi. Imaginatu. Gainera gaba osu da, Osa, gaba zen bizu. Eta eltzeza hor, eguerdireko heltzen di, eta nahi hor arreri itxotzeue, nik arreri ingotziet, oso Polite, ondo, polite. kariñoz, baina nik ez. Kruasana jaten, ez? Bai. Daukat jarrita, jauziko nintzaken propaganda oso ohikoa izaten dena, drogak kontsumitzea. Hombre, Diot, eske, a ber. ez nituzke kontsumituko. Ez que, a ber. propagandan ezina Ez jauziko. nintzateken jauziko. Neu bez. Drogak, alkola eta tabakoa bai, baina beste droga bat, bueno, igual bat emat bai. Baina, a ber, De repente ez. droga, Ez, baina droga, bai. ba hori, gogorragoak edo, adikzio handi eta potente eta... Ez, gaina ni importante honaz batera gaixonaz, eraman algo dituztena. ez que ez, osea, kriston heiterrena, ez que txate guztean, da eskin gurun, ez que Ni ez da nahi. benaz oso... Ez que ez da nahi. Ez tozte sekula erakarri zen, eta hori. Alkolagaz nahikoa eta lar. Oin Bai. be, alkolagazteko tolerantzia zero. Ja, Hartzen ja. da, osea, ardau bakarra, eh? Ua, Ardau hori bakarra ja. gaz? Ja, bai, bakarra. Bataz moskortze zaitziar. Nau ja oso floja. Bai, Hartzen dut ardau bat Ostras. traiazten az, ja. Bai, Bai. Osea, tolerantzia jitxia eta pilo bat. Ja, ez que pasean da. Igual hobeto, Bai, edateari hobeto. usteko, Hobeto. Bai. Jo, eske, a ber, 25 urte ditugu, 26, baina egia da azken 2 urteetan ere desberdintasuna igarri dudala nire gorputzean, ere Bai. bai, Osea, tolerantzia askoz gutxiago, resaka ere askoz Askoz gehiago. gogorragoak, osea, nik lehen pitido gero. Nik lehen, 18 urterekin, edaten nuen patxarana. Osea, patxarana. Parranan atera eta igual zazpi patxaran. Ja. Estamos locos. Bai, ez. Eta horrengo Eta gunean, txupitu. Intoxikazioa. Eta igual txarna bintxantzate, on jaztotela inbeste nastetan baina lehen. Naste Bai, bat. edozein gauze. Lehenengoz ardau bat, gero Bai. kalimotxo bat, gero no seke. Nik segidutan dut nahazten. Bai. Bai, eske, Buah, osea, ikia. niri pasetan jatana da, pure perezosa izaten naz juergarako eta izaten da, como, bai, gaur juerga, no seke, eta gero da, como, Bai. la fiesta de repentean, ja, osea, etxera eraman behar naute, como, venga, guazen. Juergiztiza? Osea, ez berez, ez da, osea, pereza moten dozte pentseteak, venga, gaur juerga inbiegu. Bai. Horrek egiten dozta, como, ez da nahi, itzipakean, ikusiko dugu, a ber. Oden beti naz resistente. Baina sortzen baldin bada, pues, hor ja, galtzen dut apuruen dozinua de zer edan duten, orduen, Bai. zerbeza zabizaten, ni bebai. Venga. Venga, eta zu, ardoa, ni bebai, no sé qué, eta, vodka limon, venga, no sé qué. Eta orduan, karo, Ja. karo. Parranda egiteko Bertzen, ze musika edo ambiente gustatzen dizkizu. Osea, ze zara gehiago, igual denetatik, baina txosna giroa, diskoteka, teknoa, edo de repente festival bat, edo...
Teknoa eta holan ez, baina... Niri bez. Osea, sortzen dana apurbet, Ni biltzenaz... Ja, barkatu. Ez que itzela, Osea, lo que surja. Festivala, baldin bada ondartzan kontzertu bat, edo taberna... Ez eta guztetan asko peregrinajea. Hori zera. Tabernarik taberna ibiltzea. Ez, Ai, niri me encanta saltzi ikusteko. Guztetan jatzu ez? Hombre, soltera bat zaude, oso ondo. A ber, baina, osea, ez da hori, da saltzi ikusteko pixkat, ez, tipo, Puti gente vuelta. ikusteko, bueno, ez da hori, osea, da, bueno, saltzi. Bai, aldatzea, ez? Aldatzea, Gero desberdina. jatzu kanbietea. Ni gustora baldin mano ingurukoakaz, Listo. egon ninteke terraza baten jarrita, jiji, jaja. Eta hor ordu. Ez teko necesidadea mugitzeko. Gustora baldin mano jendea Ja. ingurukoakaz. Ja. Baina, karo, ulertzen dut hori be bai. A ber, bai, baina guri guzteako da noi mobitzi, osea, guk eitxogu trago bat, eta gero beste bat, eta gero beste Potea. bat, eta gero beste bat. Nire kasuan musikak ere asko egiten du. Bai. Bai. Osea, Bai. baldin badago mitiko zoazela, gaztetxekin asko sartzen naiz, baina mitiko, Ja, ezin dut. Osea, gaztetxea asko gustatzen Nire zait, bai. baina musika baldin bada, une oro, Nafarroa 1512, Bai. gustatzen Bai. zaidala ere bai, baina, Bai. joder, une oro, ezakit. ba, eta segun zer rollotan zauzen. Bai, basauz baita. de bailoteo, ba oso ondo, ez dozu berbarik behar, eta Txosnak adibidez oso ondo, zentzu hortan. Karo. Ze txosnetan, adibidez, ba, ez dakit, beti goten da musika ona, markinen bintzat beti Bai. oso ona. Eta hor jendeare bai, ez dago une oro leku Hori berdinean. da, nahaztiten da. ondo, Berbaina aldozu, urbadozu, bai. bai. Txosnak aipatu ditugula, bueno, ezakitze puntutan egongo den hau, emititzen denean, baina ez dituzte izendatu nahi, edo ez dituzten izendatu nahi, ondasun inmaterial, ondasun inmaterial moduan, eta sinadura, Ah, baitu? Ez da bila jakin. egon dira orain arte, karo ezakitze Bai. puntutan egongo den hau, emititzen denean, baina hori, txosnak gurekin mantentzeko, Ai. nahi duenak, ba, sinatu dezela. Hor dukezue txosnak.eus. Ah, Bai, bale. holako zerbait, Ba, ez da bai. jakin, sinatu ingot. Bai. Hemen txe, promozio apur bat. Hori! Eta oianek dio tartea amaitu Amaitxu dugula. dala. Bueno, daukeu entzularen galdera. Bueltan entzularen galdera. Entzulearen galdera. Bale, bueno, bueltan gata daukeu entzularen galdera. Aste hontan bialduzku ane urrestik. Guazen entzuta. Apa, bueno, hemen joan ere galderia. Munduko pertsona danak zu bezalakoak izango bazian, zein izango zen munduko problemaik handixena? Hala, matxo bat. Eskerrik asko, ane, potxola musu bat. Vale, galderita. Zein izango litzateke munduko arazorik handiena? Badakizu, Karo, baina da, munduko pertsona denak zu bezalakoak izango balira. Hori, bai. Hipersensibilidadea, Oh! Emozionala, Ostras. fisikoa. emozionala. Bai? Bai, Bai, ze ez da emoten? Ez dut pentsau hortan, baina... Ez dut pentsau. Ez dakit ez dut zutan. Nire kasuan, Bai, Bai, bai. bai, Osea, asko eragiten dizu denak. Bai, osea, oinik ez gestionatzen, eta ja da beste, baina, osea, naz esponjita baten modukoa. Bai, Egotena egoeretan, eta egotena egoera irakurtzen, jende irakurtzen, pentsetan horrek ze biko da buruan, beste ez dakiz zer, no seke. Orduen, eta gero eragiten doztie gauzek asko. Emoten doztiet gauzeri bueltak. Baina onerako eta txarrerako, oza, imaginau. Onerako eta txarrerako. Bai. Vale, identifiketan ahorraz, Bai. Bai. Baina, a ber, hori gero guai dabe, Guai da, bai. Baina, bueno, baina arazo esan nahi dut, imagino jende Ja. guztia olakoa balitz. Osea, denok ongo Ja. baginen bibra hortan, denbora guztien hor, osea, beha dabe bai azalekoago energia bat, Ja. zebestera imaginau danak hor vibra hortan. Ja, Ja. sobrepentsatzen eta... Ja. Uf. Ja, egixe da. Eta guazen berbaitera atzo pasau zanan inguruan, eta denbora guztien imaginau. Bueno, es que ez dut hain gaizki ikusten, Porque horrela... Hau, baina... Emozio asko hartuko lirateke kontuan, gaur egun jende asko kartzen ez Ja. dituenak, eta bueno, Ja. no sé. Izango litzake oso mundu intensu, nik ustot. Intensidade bat, Intensia itzela izango litzake. baina, bueno, trampes litzak existiduko, por Ja, ejemplo. adibidez. Ze Litzak ondo, existiduko. ezta? Eta Super animalien ondo. ganako Esplota maltratua bengoza. eta Bai. esplotazioa eta gauza guzti hauek. Ba, bai. Bueno, animalien ganako eta pertsonekiko. Pertsonenganako. Claro. Qué fuerte. Ze zeinu zara horoskopoan? Sagitario. Ai, ez eta guna piztiz pegetotzu. Bai? Ze hipersensibilidadiana piztiz da, da ni gaina bana, oian ere, bai? Ez hau zen piztiz danak. Eta zu? Aitzi? Virgo. Virgo. Ze iritzi daukazu? Virgoen inguruan, ba, eukin hauen mutilagun bat Virgo sana. Eta zelako zan? Gaur egun ez daude? Oso perfekzionista. Oh, haitzi bada. Oso gauze pentsatakoa eta berak pentsautako modure izan arte, ezin gelditu eta... Bai. bai, Eta Julentei eta ere bada. Eta asko burueri eta... Bai, Baina, bueno, ez dakit, osea. bai, horrela da. Bai.
aitortzen dut. Bai. Ze Julen? Julen direa Virgo da, ez? Ah, bai. Pegetan dutza. Bada, perfekzionistik. Igual libra da ja, Libra da ja? Bueno, aitzi, hori... Hori. Osa, esan nahi dut, bai, bakigu horoskopo eguneratu indala da, batzuk diferentzi. Que no por eso. Transgénero, indeu transgénero. Ez da 27koa edo, iraiako 27. Ta? Iraiako 27, Iraiako 27 dela Libra. Ba, Virgo, esan izesku bizitza guztiz, Virgo dela. Hortxe dago mugan, creo, Libra? Ez da Escorpio? Ez, Ah, Libra, justo. da Libra. Da Virgo, Libra. Ba, nik Juleni bizitza Escorpio, guztixen Sagitario. entzuzet, Virgo dela. Izan daiteke, ez dakit. Julen, Berak esaten badu, berak jakingo du. Julenek gaina atal guztixek ikuste ditu, así que Julen esango eskuzu. Julenek atal guztiak ikusten ditu. Ode, beti jangelan ikuste gaitxundan eta netorten da gauza komentan hasten da. Libra da? Libra da. Osea, ni dakit bere horoskopa berak baino beto? Ba, bai kontizu. Jarkatu. Hori da, 27 esan dut, 28. Bueno, ba, hoxe. Opari bat. Gu? Ja, eta zuek, hori nik esan dut, eta zuek? Ah, Vale, egongo litzateke kriston gerratea eta... Gerratea zeba. kriston borroka une oro. Bai. Bai, Konbatiba zara itzi? bai, Bai. bai. Zango nuke baietz. Niri igual pixkat Ez desordenatu leku guztitan, baina, bai, ados. Desordena, ados. desordena. Desordenatu litzake igual pixkat. Pizka desordena, ez? Bai, moko pañueluok horti botata. Mila basu, ez? Kafea kasita, hortik. Eta igual izango litzake txokolatesko mundu, ze txokolatiaz beduket arazo bat. Aha. Usteate asko, Asko. baina asko. Rollo zuretzean txokolatea dau beti. Boi, Falta bada? tableta asko. Asko. Osea, Bai. zure etxea Hansel eta Gretelen etxea. Bai. Zein da zure favoritua? Ba, sorprendi ingo zaitxue. Baina 85 eroski basik. Ah, gehiago gustatzen zait hori, Ose, esan nahi dut, txokolati asko guzteate, baina gero super basikina. Zentzu hortan. Bueno. Bale, Toño, pari bat! Itziarrentzat. ole, ole. Justo mantekiasko boiu esazu. Ba, kafetxuaz laguntzeko. Ai, que guai! Bai. Edo bezala jarri dezake landatu dezakezu hor lore bat. Bai, betxue, bai. Badekoaz, eskejeak eta holan iten doa solango tasatan. beitu. Uretan. Beitu. Ba, Oso hortxe ondo. beretan zaizeko. Eta zi? Ba, eskerrik asko etortza batik Placer itziar, bat. super plazerra. Lortu dugu azkenean! Gustora goza. Super. Super gustora. Vibra hona motozu, Bai, sope bai. Bai, buen Eskerrik rollo. asko. Bai. Que guai. Ba, koinziduko guan mendiko. Karo, urrengo temporada. Animatuko zinateke Limboko bigarren denboraldi bat balego, konbidatu moduan, osea, kompromisorik gabe, en plan. Bai, Konbidatu moduan etortzeko. Bai, noiz bai, Vale, bai. komentatuko dut. Claro, baietz. Vale. Noski. Oso ondo. Bueno, ba, entzulei eskerrik asko, beti bezala, maite zaituztegu, bueno, Sin más, jarraitzu itziar, jarraitzu gu, iruzkindu, partekatu atalak, eta atorren astera arte. Hori da. Aixe. Aio!